Igor Sagaztinaz, eta gaur bihotzen gaixotasunei buruz eta arrisku kardiobaskularren faktori buruz hitz egingo dut. Ni kardiologo naz, medikua naz azken batean, da nire kasuan nire espezialitatea bihotza eta gaixotasun kardiobaskularrak, ezta? Naiz eta zuek hemen eskinan bebituko teutzuet bebai, Osak igual, oso garrantzitsua da esan dauena, berak eontxe esan dauena, ez da, medikuak gure lana ez da bakarrik gaixotasunak tratatzea eta osatzea, baizik eta gaixotasunen aurretik hor gida edo halako edukazioa egitea bebai, ez? Eta edukazio hori non hobe, non zuen edadearekin, bost hamazi urteko zuez, ez? Hortik itxi gora bera, ezta? Zagozi ikastolan natur emoten dozue, tekno, horrelako gauzak, ezta? Gizarte, baina naturren adibidez, gaur egun ja, ari dira nutrizioari buruz gauza asko azaltzen, ezta? Ze produktua diren onak, ze produktuak ez diren hainbestekoak. Ikastola batzuetan gehiago, beste batzuetan gitxiago, baina gero eta gehiago, edukazioan, lehenengo eta bigarrenean, ari dira honek kontzeptuak ere sartzen. Nik gaurko aurkezpena oso simplea ekarri dut, ulertuko duzu oso ondo, oso bisuala da, eta halako titular asko daukazana. Eta gustatuko litzaidake bebai, zuen partetik ere, gupion artean hitz egitea. Nik galderak egingo dodaz, galderak danon artean konpontzeko, ez da bat zu zelan da hau eta bestea. Ez gaur egunean eguneko galderak eta egoerak eta ia zuek zelako iritzia deko zuen horren buruan. Orduan, lehenengo parte batetan, lehenengo partean azalduko dut horrela oso simple, zer dan bihotza, eta zer dan zirkulazio aparatua edo, eta gero sartuko gara purtsu bat gaixotasunen ejempluekin, eta azkenean arrisku faktoreak eta horrek zelan ekidin. Hori da, zuek egin behar dozuena, hemetik aurrera, eta ikusiko duzue zeren inguruan, ezta? Bueno, lehenengo eta behin, ez dakit... ondo hasi gara, ja. A ber, itxaron. Lehenengo eta behin, badakizue zer dan bihotza, bihotzari buruz zeu zer, bihotza hemen dago, ezkerreko lekuan hemendik, eta entzungo zen duen bihotza gure gorputzeko motorra dela, ezta? Hor ikusten dozue gorputz bat, zelan saietzak dagozan, eta erdi-erdian hori dagoen potol hori da gure bihotza, ezta? Gure bihotza azkenean motor bat, bomba bat da, ezta? Uzkurtu egiten dan, halako muskulo txar bat da, ezta? Gure muskuloak dekoguzena, baina hor barruan dekogun bat, bale? Eta bere funtzioa hor irudian ikusten dozuen bezala, da hor barruan sartzen dan odola, ponpatu beste lako sistema guztietara, ikusten dozue, gorputzadarretara, arterien bidez, hor gorri kolore horregaz, guk errepresentatzen dugu odol oxigenatua. Zuek badakizue, gure gorputzean birikak dekogu zala, guk egiten dugu, aireztatu egiten dugu, ezta? Arnaz, eta horrekin oxigenoa gure odolera doa, oxigenoa gorri-gorri ipini egiten da, eta oxigeno guzti hori gero, bihotzari esker, gure sistema guztiara doa, ezta? Hori da bihotzaren funtzioa azken batean. Eta gero, gure muskulak eta gure erraiek egiten da bena da oxigeno hori kontsumitu, eta barriz ere oxigeno ez oxigenatu hori dator bihotzera, eta bihotzak berriz ere biriketara, eta horrela. Hori da sistema kardiobaskularra. Bihotzetik arterietara, gero hori oxigenoa kontsumitu, horregaitik ibili eta gure funtzio normalak egiten dugu, eta gero ostera be bihotzera. Orduan, egunero bihotzak ikusteko 1.000 aldiz egiten dugu taupada, zuek imaginatu zelako kontua, zelako energia gastua daukon bihotzak, eta garunak ere ikusiko duzuek geroago, apurtzu bat geroago. Gaztetatik zaintzen hasten bagara, etorkizunean arazoak ekidin egingo duguz. Eta zergaitik, gure bizitza da halako akumulazio, gertaera askoren akumulazio bat da. Haura, gure gorputzak, segun eta gauzak zelan egiten duguzan, orduan eta degenerazio, gure gorputzeko degenerazio eta zahartze hori, prozesu normal hori, suertatuko da arinago edo astiroago edo suertatuko da modu baten edo bestean. Hau da, guk genetikoki programa bat daukagu, gure gurasoetatik gatoz, baina guk egunero egiten duguzan gauzak, gure habituak, gure nutrizio horren ikusiko duzue, horrek determinatuko dau gure gerorako gorputzak zelango egoera eta gure zahartzaroa zelan izango dan. Ulertzen duzue hau, ezta? Horregaitik da oso garrantzitsua edade honetatik
justu honetatik zuek hau jakitea, ze orain ikusiko dozuenez, etorriko jatzuez askori, kalean ikusiko dozu esan arrisku faktorea nitz. Hemen ikusiko dugu esan arrisku faktore honek dagoz kalean, orain urtengo zarie, eta berehala ikusiko dozu ez kalean. Orduan, nire gaurko mensaje edo fundamentala izango da, zuek jakin behar dozue zer erabaki bata edo bestea segun eta zer nahi dozuen zuen etorkizunerako. Argi? Bai? Bai. Nonork oneri buruz galderaren badadeko, ni ez nagoa dauz edo zer da hori, mesedez, bota eta esan niri. Ze hau, gustatuko litzaiake esatea apurtxo bat bilaterala, nonork ikusiko dozue dudaren bat edo, egingo dugu eta hitz egingo dugu, ez euki zerarik, Epa, orduan, hau ipini dutzuet ikusteko horrek urdinak. Ikusten dozu hor erdian dago bihotza, gorritxun, gorri koloreagaz dagoz arteriak, odol oxigenatuagaz, eta kolore urdin horregaz ikusten dozu ez hor benak. Benak esan dutzuet, odol ez oxigenatua bueltatzen dabe bihotzera, birikak, honek oxigenatu eta berriz ere arterien bidez kanpora. Zer dira gaixotasun kardiobaskularrak? Ikusi, bihotzari eta odol odiei, ontsa ikusi dugu zan protagonistei eragiten dieten gaixotasunak dira. Adibidez, bihotzeko infartua, ez? Entzun dozu edanok bihotzeko infartuaren inguruko zeuzer, seguru, ez da? Edo aitzitze, edo mama, edo gurasoak, edo ez dakite prentxan, edo futbolaria, ez dakizer, behitu segertatu dan. Bihotzeko infartua gaur egunean egun mortalitate asko oso altuko patologia da, eta horregaitik oso famatua da, eta famatua izan behar da. Bihotz infartuari buruz ere hitz egingo dugu, bale? Hipertentsioa, badakizu ezer dan, hipertentsioa? Pentsau dut, seguru ez, hipertentsioa da kontzeptu apurtxo bat ez da infizikoa. Orduan, hipertentsioa ikusten dozue, igual telebistan edo non ikusi dozue alako mangito edo alako presio arteriala hartzeko mangito batzuk ipintzen dugu hemen besoan, eta horrek mangituak egiten dutzuena da, uskurtu edo zure besoa, eta uskurtu ostean, gero mangito hori despustu edo puzketa hori kentzen dau, eta hori neurtu egiten dau, hor barruan guk zirkulazio aparatuan dekogun presio nivela, presioa, bale? Zuk botila baten sartzen badozu ura, eta derrepente baten uskurtzen badozu botila, presio askogaz urtetzen da ur guztia kanpora. Hori bardina dago gure sistema kardiobaskularrean. Hori presioa neurtzeko, hori neurtzeko daukagu presio arterialaren mangituak eta bestelako sistemak, eta presio arteriala zergaitik da gure barruan, odol basoen barruan dekogun presioa zergaitik da garrantzitsua, justu presio arterial hori oso altua baldin bada, kotxe bat bezala, hor barruan dana oso presio handiagaz badago, egunen batean, tuerka bat soltatuko da, egunen batean bestelako bat apurtuko da, zuk leku baten presio asko badeko zu hor gauzak ez dira ondo joango, eta gure gorputzan ere horrela gertatzen da, presio arterial altu baldin badago, urteak eta urteak pasa ostean, sistema zirkulatorio horrek presio altu horregaitik arazoak ikiko dauz, bale? Hor izten dut, hipertentzio kontzeptua, bale? Gero ikusten duzu hor iktusa. Badakizue, zeuzer iktusari buruz, iktusa, badakizue zer dan hori iktusa, garuneko zeuzer, ez da? Iktusa da, gure buruak, berak, badeko, uste dut dala hurrengoa, gure buruak, garunak, hor ikusten dozue, buruan deko garuna, hor goian ikusten dozue, gero ikusten dozue esan dagoena gure aurpegia, eta gero zamatik geisten dira odol basoak, karotidak ikusten dozue hor, eskerrean, hemen zaman hori ikusten dana da karotida, ze da gure garunera doan arteria printzipala. Hortik karotidatik doa gure garunera doan odoleko portzentairik altuena. Orduan hor tuberia horretan arazo bat baldin badaukat, gure garunak ere arazo hori eukiko dau. Ez badauen hartzen odolik, orduan garunak ez da ondo funtzionatuko, eta norma hau gertatuko da edo non, bai garunean eta bai bestelako gorputzeko lekuetan. Garuneko gitxiegitasun fluxu, gitxiegitasun hori, normalean trombosiaren gatik, izaten da, deitzen jako iktusa. Iktusa da, neurologikoki guk gure garuna ez daukagu ondo
problema arterial baskular batengatik, eta horregatik gure konportamendua, gure mugikortasuna, gure aktitudea ez da normala, gu ez gara gu. Derrepente baten ez dugu mugitzen eskuak, hori guztia gure garunak kontrolatzen dagoelako. Gure buruak kontrolatzen dago gure gorputzaren sistema guztia. Guztia dago, kontrola dago gure garunean. Hori ondo kontrolatzeko, arteriak. Ikusi zelako gauza garrantzitsuak, ez? Arteriak azken batean odoleztatu egiten dabez organo guztiak. Horregatik zandu behar dugu. Bueno, ez bagara zaintzen guk arrisku faktori anitz baldin badekogu, deterioro hau, gure arterioen gaixotasun hau handiago alpo izango da, eta ikusten dozu ez, hor, zuertatzen diren inkluso tromboak, trombori erdian dagoen horiko bolatxu hori da trombo bat, eta tromborrek egiten dagoena da, hori arteria itxi, eta gure garunera ez da odolik heltzen. Bueno, eta bestelako, barkatu. Gero, eta azkenik arteriopatia periferikoa, gorputz bestelako arterien butxadura. Hau da, gure goiko eta beko gorputzadarretan, gure hanketan, gure huesoetan arteriak dagoz, eskolan futbolera edo basketera jolasteko edo egiten dozena egiteko, muskulak behar dabe odola, eta muskulo odol arteria horrek txarto baldin badoz, gure muskulak ere ezin izango dute ondo egin euren lana. Ikusten dozuenez, arteriak dagoz gorputz guztietan. Gaixotasun kardiobaskularrak dira bihotza eta problema guzti honek. Ulertu duzue kontzeptua, ja? Bai, ez? Baina badakizue kontzeptua, esplikatuko dut pizkatxo bat nire espezialitatea. Eta bihotz gizi egetozenarekin batera da bihotzeke infartu akutua. Hor ikusten dozue, eskerrean bihotza, eta eskuman ikusten dozue bihotz horren barruan zer dagoen. Ikusten dozue bihotza da alako organu hueko edo barruan alako kabitateak dekon organua, hor barruan odola dago. Honek ez deko punterorik, ez da? Abai? Honeri? Hor ikusten dozue, ventrikulak dira, hemen honek odolestatu egiten dira, eta honek ejektatu egiten dabe odola aortara, eta hortatik gero odol basuetara. Orduan, hemen barruan, odol hori taupatu egiten da gune sistemikora, gure bestelako gorputzera, eta hori egiteko hemen ikusten dozuen bihotza, ikusten dozuen zelako muskulo pila dagoen hori oso muskulo indartsua da bihotza. Infartu bat zer da, muskulo honek zer behar dau? Odola, ez? Eta odol hori nondik dator? Arteriatatik, ez? Eta arteria bat itxi egiten bada, muskulonek ze odol hartuko dau, ezebez. Ez badau odolik hartzen muskulonek, zer gertatuko da, hemen ikusten dozuen gune hau infartatu egiten dau da. Zelula horrek hil egiten dira, eta zelula horrek hil egiten badira, gure bihotz honek ez da ondo uskurtuko, zuek imaginatu bihotzaren gune guzti hau infartatu egiten bada, infartatu ditzen da, hil egiten dela, muskul hori hil egiten da. Orduan, bomba honen erdia aukiko dut. Ulertzen dozue? Bomba erdiak, bomba osoak bezalako hainbesteko odola botako da gure gorputzera? Ez. Eta hori arazoa da? Kriston arazoa da. Oso arazo importantea da, orain azalduko dutzu ez zergaitik. Zenbat eta infartua gero eta ordu gehiago pasatu, ikusten dozue, hemen orduan eta infartua handiagoa izango da. Hau da, lehenengo ordua, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, gero eta ordu gehiago, orduan eta infartu handiagoa, eta orduan eta problema handiagoa. Eta horregaitik ulertuko dozue, zergaitik ikusten dozue kalean honek biak. Hau da gure txoritsua, hau erabiltzen dugu Osakidetzako helikoptero medikalizatua da, eta hau erabiltzen dugu adibidez, eroateko, ekartzeko infartua dekien pertsonak, adibidez, gure ospitaletik oso urrun dabiltzan pertsonak. Adibidez, Ondarroa, Ekitxo, baldin badago hemen honor, tranquile, dekogu txoria eroateko ara. Esto, gero adibidez, Bakio, Kosta, Bizkaiako Kosta, Gipuzkoaren doan Kosta guzti hori, Galdakao gunea nahiko, hori txoriagaz, Eta gero gure ubi mobilak edo ziu mugikorrak ikusten duzu ez ere kalean, honek dira apurtxo bat bereziak ziu ikusten duzue, ziu da,
zain edo intentsiboko unitateak, ezta? Edo UCIak edo deitzen dira, ezta? UBI mobilak ere deitzen dira horrela, honek dagoz medikalizatuak, deukiez medikuak eta enfermera hor barruan, eta doaz arrapalada baten, normalean eure bakarrik edo bigarren ambulantzia bategaz. Orain esplikatuko dutzu ezagaitik. Hau da, ikusten dozu esanan honek, doaz arrapalada baten eta horregatik jende guztia aldera joaten da, pertsona hori eroan behar delako urgente eta orduak ezin dira pasatu, adibidez, bihotzeko galera hori ez gertatzeko. Horregatik, poliziak eta ambulantziak kendu egiten da bezkoltze guztiak horregatik. Ulertzen dozu, ze zentzu deko horregatik horrek ambulantziak ibiltzen, bale? Guk etxean baldin bagadagoz eta orain esplikatuko dutzuet infartu bat baldin badeko gurasoak edo dena delakoa, orain esplikatuko dutzuet zelan, egin behar duguna da 112 zenbakira deitu. Inoiz ere ez sartu kotxe baten eta gure kotxean eroan paziente horreri ospitalera, bale? Orain esplikatuko dutzuet zergaitik, bale? Gauzak. Ikusten duzu hau, dudaren bat? Argi dekozu ezer dan infartu bat? Bai. Bale, ikusten duzu hau gizona, zelan dagoen, infartu bat hori da. Normalean, 60% edoko portzentaian, ikusten da hau horrelako irudi bat, bale? Horrek pertsonak, eukitzen dago hemen alako bularreko butxadu edo min butxatzaile opresibo bat, alako presio bat bezala. Hemen zeuzer rek butxatu egiten dautzo, bale? Eta butxaketa hori doa normalean joan like, ez beti, joan like alake matraietara, hemen samara, eta baita eskerreko besora bebai, bale? Batzutan eskerrekora bebai, eta ja inbeste ez bestelako lekuetara. Baina tipikoena da, ikusten duzu zelan dagoen hori gizona, hemen alako mintzar izugarrizkoa eta oso opresiboa butxatzaia, bale? Eta gainera izerditzu egoten gara, izerdiagaz, izerdi hotzagaz, bale? Eta batzutan alako goragalearekin, bale? Goragalearekin. Hori klinika da infartu tipiko baten klinika, bale? Eta zuk telefonoan medikuari esaten dutzuzunean horrek sintomak edo horrek nahiko antzerako sintomak, zer bidali egiten dabe, txoritxoa eta bestea, bale? Horrek sintomak oso sugestiboak dira infartu batenak. Eta normalean aktibatu egiten dugu zerrekurtso bereziak, bai? Hori telefonarekin bat bira, bale? Harina ez azaltzen gauza praktikoak zuentzako, bale? Zuek ulertuko duzu esan gauzak. Bale, ikusten duzue lokalizazioa hemen, zelan bularrean, butxadura, zaman eta batez ere eskerreko goiko gorputzadarrean eta gitxiago eskumakoan, bale? Gogoratu hori. Bale, hemen, eta zergaitik da garrantzitsua infartu bat detektatzea harin, kotxera esartzea, ambulantzia etortzea, albaitarinen helikopteroa danakor, badakizue zergaitik da hain garrantzitsua arrapaladaten joatea? Hau simbola ikusi dozu, ez da? Nordua San Mamesera edo ikastoletan ere, laguazetakoak dago hemen, laguazetan badago, non dago laguazeta hemen, laguazeta, nire arreba eta anaia dago zan, bai? Eta nik badakit, eta gaur egune ikastola guztietan dekozue hau simboloa. Hau simboloa da desfibriladorea. Horreri buruz ez dakiz zer azaldu dutzuen ondino, igual ez, nahiko gaztetxoak sari ondino, baina desfibriladoreak dira aparatu ikusten dozu hemen, honek dira tipikoenak, desfibriladore automatikoak dira, oso errez erabiltzen diranak, eta honek dira guk kardiologok eta ospitalean erabiltzen dugu zan desfibriladore espezialak, honek dira tipikoenak, bale? Hau zer da? Hau da, kalambrazo bat botatzen dauan katxarro bat, horrela. Kriston txispazoa botatzen dauan alako katxarro bat da, eta listo, bale? Txispazo hori ataratzeko, dekogoz alako ikusten duzu palita edo pala batzuk, eta plastikozkoak dira, eta pegatu egiten dugu hemen, justu, bihotzaren parean, bale? Horrek hemen abotz batek, alako instrukzioak esata utzuz, piztu egiten duzunean, ipin, ez dakit non, eskerreko, horrek abotzak esata utzuz erein. Nahiko horreza izaten da, honek palak ipintzen dira hemen, eta honek egiten dagoena da txispazo bat bota, eta zuek esan duzu, horrek zezentzudeko, ez da? Da ikusten duzu hemen irudio ipini dutzuet, bihotza, gure gorputzeko neuronekin batera, eta badagoz beste zelula batzuk, baina printzipali neuronekin batera, da organu oso berezia, da organu elektrikoa, bale?
organo elektriko bat da. Gure bihotzeko zelulak elektrizitateari sensibleak dira eta elektrizitatea manejatu egiten dabe, bale? Bardin neuronak ere, neuronek euren despolarizazioak eta euren korronteak daukiez, horregatik bi organo honek oso sensibleak dira edozein gauzetara, bale? Eta normalean, lehen azaldutuet, bi organu hauetako problema bat baldin badago, normalean problema derrepente baten oso askar eta oso larriak izaten dira. Organo oso sensibleak dira, elektrikoak. Bihotzaren kasuan, bihotza zer esan dugu dela hor muskulo bat, ezta? Muskulo hori oskurtzeko deskarga elektriko batzuk egiten dira, bale? Deskarga elektriko batzuk, 1, 2, 3, eta deskarga horrek egiten dira, pausuka, ez dakit, tranquil, gu hemen badagagoz, 60, 70, 50, taupada minutu, eta badagoz ariketa fisikoa egiten, gehiago, ez da, 150, ariketa fisikoa egiten dugunean, takikardia hemen palpitazioak eta bihotza eta pastilla, ez da, somatzen dugu hori da, hemen kontrola egiten dauan gure garunak eta gorputzeko kontrol sistemak, euren lan ona egiten dabe eta neurtu egiten dabe, frekuentzia kardiakoa, segun eta ze atzedenean edo egiten zer egiten ari gara taupadak igotzen. Bale, infartu batetan zer gertatzen da? Infartu batetan 40% edo 60% hau da, erdia baino gehiagotan infartuak zer egiten dau? Elektrizite hau, deusestu egiten dau infartuak, eta derrepente baten, kriston desorden elektrikoa sortzen dau bihotzean, bale? Derrepente desordena. Eta esan dugu bihotza dela muskulo bat, ezta? Muskulo horrek taupatu egiten dau deskarga horregaitik, ezta? Baina deskargak ondo eginda, gure garunak kontrolatuta. Infartuan gertatzen dana da, kontrol hori galdu egiten dela. Eta derrepente baten, bihotz horrek hasten dau elektrizitatea botatzen kontrol barik, eta zer gertatzen da, ez dauela taupatzen. Kontrola gartzen dau, ez dau taupatzen, eta ez badau taupatzen, zer gertatzen da, hau, lurrera goaz, bale? Espero dut ezetz, baina kalean, derrepente baten, nonor jausten bada lurrera derrepente baten, kontuz, bere lehentasuneko sistemaren bat, garuna edo bihotzeko sistema, bihotako bat, txarto, kardiozirkulatoria txarto dauka momentu horretan, bale? Eta da, momentu burusko bat. Ulertzen duzue, bihotzak taupatzen ez badau momentu batetan, zu, konorte galdu egiten dozu, bale? Hori ulertzen dozue kontzeptua, ezta? Horregaitik, oso garrantzitsua da hau aparatua. Problema esan dugu, bihotza gelditu egiten dela, problema elektriko batengatik. Txispaso honek egiten dauena da, zelula horrek, kontrola galdu daben zelula guzti horrek, euren lekuan ipini, bale? Bum, kriston deskarga elektrikoa, zelula guztiak derrepentatzen esaten daun, jefea etorri da. Behitu zelako deskarga txarra bota dozta. Eta danak derrepentatzen geratzen dira, eta nork hartzen dau barriz kontrola? Bihotzaren gune garuneko eta gune normalak. Barriz ere bihotza derrepente baten ordenadore bat bezala erreseteatu egiten dozunean, gure bihotza erreseteatu egiten da, eta barriz ere bere taupaketa normala hasten dau, bale? Hori, oneri esker. Horregaitik gero eta gehiago ikusiko dozuez, desfibriladoreak eta honeka usinbolotxoa ikusiko dozue, jende nahikotxo askotxu pilatzen diran lekuetan, bale? Ze honek aparatuak euren kostea daukie, eta, hau horrela da bizitza, ez da ezin dugu desfibriladoreek edonon katxaurrek azibili, baina jende asko, zamamezen, ez dakit non, ikastoletan, teatroetan, honek ipintzen dira, zen hori gertatzen baiakon, hil egingo da, baldin eta nik ez badotzot txispaso txar hori botatzen honegaz katxarroaz, bale? Eta hau katxarroa edo nork erabili leike, nahi badozu beste batetan egiten dugu, baina honetaz asko hitz egin leike, baina honek aparatuak oso errezak dira erabiltzen, baina, karo, edukazio bat euki behar duzu zelan erabiltzen da, baina jakiteko zuek oso errezak dira erabiltzen, bale? Ikusten duzue, hau honez gain egiten duguna normalen da reanimazio kardiopulmonarra. Hau badakizu entzun dozue noiz edo noiz ikusi dozue hortik, zelan hemen dago pertsona bat, pertsonari halako uzkurketa edo presio toraziko batzuk egiten, ezta? Ipintzen gara horrela, eta zer egiten dugu? Toraxa, toraxa aplastatu egiten dugu, eta aplastatze horrek egiten dagoena da bihotza bera aplastatu. Orduan zu bihotza aplastatzen baduzu, odola ateratzen da. Botila bat bezala, ezta? Ur botila bat egiten badutzu horrela,
ateratzen da ur guztia, ezta? Bihotza, bardin, 1, 2, 3, 4, 5, horrela egiten duguz, RCP-a, esaten da, reanimazio kardiopulmonarra, eta odola urten egiten dau, naiz eta bihotza geldituta egon. Noiz arte egongo da bihotza geldituta? Katxarrutxo honegaz, txispasotzar hori emoten dotzuen arte. Ulertzen dozu ezeran dan sekuentzia, nik reanimazioan, pazienteari aguantatzen dautzot bere zirkulazioa aldodan bezala, eta harinaz eskatzen berehala ekartzeko aparatu hau, eta aparatu horrek egiten dauena da, elektrizitatea barriz ere bere lekuan ipini. Ulertzen da? Eske hau ez da erraza saltzen, usteot, bai ez? Bale, eta honen ostean, zer egiten dugu guk ospitalean? Bueno, gero ja, amaitu dugu erreanimazioa, bale? Ja pazientea dago bizia, barriz ere bizirik, konortea hartu egiten dau, bale? Gainera horrela izaten da, berehala, osea, geldialdia oso azkarra baldin bada eta oso ondo egiten bada dana, pazientea derrepente baten zer gertatu da hemen, zer gertatu da, ia, hor geratu zara, bale? Dana hori gertatzeko oso azkarra izan behar da. Bueno, gero, ambulantziara doa, esan dugu helikopterora, eta helikopterotik nora etortzen da, gure ospitalera. Eta nortzuk gauzan, hortzuk gauz ja, kardiologoak eta medikuak, ezta? Eta kasu honetan zer egiten dugu? Esan dugu, arteria bat itxi egiten dela, bale? Hor ikusten duzu alako odi bat, honek dira koronariak, bale? Koronariak zer dira? Gure bihotza alimentatu edo odoleztatu egiten daben odol hori tutu horrek, bale? Hor, ez dakit ikusten baduzuen ondo, hor, koskatxo bat dago, hor goian, alako koska zuri bat, hori da lesio trombo bat. Hor dago trombo bat, lehen irudian ikusten duzuen trombo bat, eta trombo horrek egiten dagoena da, odola ez pasatzea aurrera ondo, ez? Hau egiten dugu ikusi, medikuak, alako sala hemodinamika sala berezi batzuetan egiten dugu, eta zer egiten dugu, trombo hori kendu edo askotan esten batekin estabilizatu egiten dugu, esten hau dira alako mailatxo batzuk, alako metal ikusten duzu metalezko estruktura txikitxo batzuk, milimetrikoak, eta baloi bategaz egiten duguna da arteria hori barriz ere ireki, bale? Gauza fisiko bat da, hor dago trombo bat, eta guk horregaz, katxarrutxoagaz egiten duguna da baloi bategaz hori arteria ireki. Karo, nik ja arteria ireki egiten badoz, zer egiten dut, odoleztatu bihotza barriz ere, orduan bihotza segongo da posik, ja, ostera be, ez? Bihotza posik baldin badago, gu be bai, eta pazientea be bai, eta barriz ere, bagoaz, gure uzira, ziura, edo pazientea barriz ere, gure, hau da patologia, bale? Urartu duzue? Bai? Infarto, urartu duzue, ez? Bale. Hau da parte txarra, parte txarra, gaixotasuna, infartua zer da, hau, bale? Orain dator, hori ekiditeko, bere kausak edo motiboak, etiologia, eta hori ekiditeko guk hemen egin behar dugu zan gauzak. Eta honek gauzak oso hitz egitekoak dira, osak, hemen, azten da hemen ikusten dut pizza, patatak, osak, hau ez da kardiologia, hau da, egunean egun guk deko guzan kontuak, bale? Osak, hemen galderak egin mesedez, zeia ziko gara egunean eguneko gauzak kontatzen eta saltzen, bale? Bueno, arrisku faktoreak, zer kaltetzen dugu bihotza, hitz egin dugu, alda daitezken faktoreak. Da honek dira guk horrek aldatu genkezun leikeguzan zera problemak, ez? Elikadura ez osasuntsua. Eta dagoz alrebez, ez? Ariketa falta, hemen dago gure gizona hor tranquil sofan, etzunduta. Gaur bariko ez da guntzarra horretarako, ez? Gauza pultsu bat nekatuta, baina egunean egun beti ere egoteko hor, ordu asko ez da gauza, ez da? Eta hemen ikusten duzue, elikadura ez osasuntsua hemen dago, ez da ikusten duzu pizza, patata, donusak, Coca-Cola, dago justo gozo-gozoak diren gauza guztiak, ez? Kalean ikusten dugu zanak, ez da? Bueno, depende norentzako, bale? Ondo. Zeintzu dira arrisku faktoreak, ikusi ze ipini dutzuetan hemen, erretzea, bale? Erretzea, mesedez hau da, badakizue da edozein gauza erre. Osea, erretzeak, badakizue dira zigarroak, bapeadore edo honek bapeatu edo honek gauzak likidotxo bategaz, horrek guztiak dira leku baten ipintzen dozu zeu zer, eta konbustioa gertatzen da hor beroarekin, eta horrek bokea botatzen dago. Ez konbustio bero horrek keak
gure birikak ere horno batetan sartzen badozu zen bezala gertatzen da, bale? Konbustioa daukan aire horrek, aire beroa da, aire oso beroa, eta gure sisteman biriketara sartzen da aire beroa da. Guk ez dugu somatzen, guk esaten dugu, jo, ebeitu ze ondo hemen erretzen, baina gure birikak benetan euren temperatura igo egiten da, eta ez dakizue luzera zelako itzelesko kaltea ekartzen dauan tabakoak. Gaur egun, uste dut, gauza asko hobetu dira, oin urte batzuk hau izan zen itzelesko problema bat, edo non inhalatzen genuen kea zan problema itzeleskoa. Gaur egun ja, dagoz, ikusten duzu ez dozu ikusten hain beste, kalean eta dagoz leku berezietan, dagoz leku bereziak erregiteko, eta baina mesedez, erretzea da diabetesarekin batera, arrisku faktore garrantzitsuena bihotza eta gure sistema zirkulatorioa kaltetzeko. Osea, hartu ondo, anotatu ondo, mesedez hau ez. Eta gainera, erretzearekin gertatzen dana da, azkikeran tontoa hitzen eta edo zera egiten festatxo baten eta azten zara horregaz, azkikeran zure gorputzak egiten dauana da, horren aurkako erretzazo bezala. Zuk erretzen dozu edo hartzen dozu zigarro bat, ez egin, mesedez, baina egiten badozue, itzelesko erreakzio aukiko dozue. Zure birika, derrepen testula egiten hasiko zarie, supertxarto, aukiko dozue erreakzio oso txarra. Erreakzio hori da gure gorputzak egiten dauena horren aurka. Karo, zuk erre baten, bigarrenez, hirugarren baten, beste egun baten, azkenean gure gorputza ohitu egiten da ia danera. Gure gorputza ohitu egiten da ia danetara. Eta azkenean, ja ez da hainbeste somatzen, baina kaltea bardina da edo gehiago, bale? Osea, gorputza amoldatu egiten da, baina bere toxizitate hori mantendu egiten da, ulertzen duzu, ezta? Eta hori bera gertatzen da honegaz. Alkola eta bestelako drogagaz, bale? Ipini dut alkola da droga bat, bale? Orain arte bai, gure gizartean ikusten duzue, kesi garagardotxo bat, kesi ardoa ze hona dan, ardua hemen, ardua han, gurasok ez dakizetanak ardua eta darduarekin gora, eta bera. Kontuz honegaz, bale? Ze honegaz gertatzen da gauza bardina. Alkola da toxiko bat, oso ezaguna, eta gure sistema kardiobaskularrari ere gaixotasun asko eragiten dut zozana, eta bihotzari zuzenean gainera, baina alkolarekin berdina gertatzen da. Zuk alkola lehenengo baten hartzen dozu, zer dau, kriston mareoa, botak, zer dau. Tolerantzia oso txarra da, baina jende guztiarena. Da toxiko bat, eta gure gorputzako alkohol horren aurka egiten da alako defentsa fisiologikoa, ezta? Karo, beste baten egiten baduzu, beste baten, eta letxarto nago, baina benga, beste baten, eta beste baten. Segiten da gorputzak azkenean, isilik geratzen da, ezta? Esaten dagoen, eta dirudi, ona dala, bale? Eta gero kalean asko ikusten dozu, ohituta dagoen alkoholari oso ohituta dagozan pertsonak ikusten dozu ez, eta pentsatu, ez da ez gertatzen, bai gertatzen da, bale? Eta hori da gaur egun txipa aldatu behar dugun txip, honek guztiak dira aldatu behar duguzan txipak. Eta zuek zuen edadeagaitik zagozie momentu oso honean, bale? Ze zuek informazio hau euki badaukazue eta gaur azten bagara, baina eukiko dozue, ikusiko dozue, guk euki duguna baino askoz gehiago, bale? Oin urte asko atzera, guk ez genekien, honek gauzak ez genduzan jakitzen, eta zelan behin eta azten zarela honekin drogekin, gero eta horreri atxekituta geratzen zarela. Hori da bigarren arazoa, dependentzia, bale? Honek drogak dira badakizue, dependentzia sortzen dabezan sustantziak, ezta? Ez dakit da, igual donus bat hartzen dozu, ze gozoa, ez da, hurrengoan beste bat, eta ze gozoa, donusa eta donusa eta donusa eta donusa. Eta gustatzen bai atzu asko, horren atzean zauz egun guztia. Honek dira donus bat, baina droga bezala, asko txarragoa. Ikusi hemen hipertentsioa, saldu dutzuet, hipertentsioa, presioa gure barruman altu. Gero hemen dago diabetesa. Bakizu zelan diabetesa igual. Ez, bai, ez. Diabetesa gure gorputzak, azukrea badakizu zer dan, ez da? Azukrea. Orduan, gure garunak, azukrea maite dau. Guk gure azterketak eta gure gauzak eta gure eguneko gauzak egiten dugu oso ondo eta argi gure garunak azukrea kontsumitzen daualako. Orduan, gure garunak ez badauka azukrerik, beste guztia ez da funtzionatzen. Diabetesa, azukre horren gure gorputz barneko kontrolaren gaixotasuna da.
kontrol hori, azukrearen kontrol hori ez da ondo ematen, eta batzuetan azukre asko dago, eta beste batzuetan azukre gitxi. Eta orduan gure garunak eta gorputzak esaten baina zer da hau. Ze ni behar dut nire glukosa eta nire azukre kontu bardina beti. Osea, ez dut behar agora eta bera. Agora eta bera hori deitzen da diabetesa. Eta ez da utzuetek gehiago esplikatuko, ez zaituzten nahaztu nahi, bale? Orduan, diabetesak horrek azukrearen kontrol txar horrek eragiten dagoena luzera bebai da gaixotasun kardiobaskularra, bale? Gero beste arrisku faktore bat kolesterola. Kolesterola zer da? Gantz, barkatu nago apurtxu bate zeragaz, gantz bat da, bakizu zer dan gantza grasa. Bai, ez da? Non dago kolesterola? Kolesterola da gantz mota bat, bale? Baina gantzak gaur egun eta geroago itxeingo dugu ia ze gantz dira nonak, ez noa asko esaten, bale? Gero nahi dut zuek ere praktikan esartzea. Gantzak egiten da baina, gantz txarrak, gero itxeingo dugu zentzu dira, gantz txarrak akoplatu edo pegatu egiten dira odol tuberia, arteria gorri honetara. Lehen ikusi duzu trombori, gantz honek urteak pasa, gantz kantitate asko jaten badoguz, eta gure liber, zer da, gure gibelak. Gure gibelak asko produzitzen badago ere, problemak ikiko dugu. Ze gantz horrek hori metatuko da gure arterietan, bale? Kolesterola. Eta gero gehiagizko estresa. Bueno, hau, apurtxo bat, aldakorrak dira faktore honek, baina, bueno, estresa parte bat aldakorra da, baina beste bat bakoitzak bere barreko zerak dekoz, ez da, bere estresa batzuk dira lasaiagoak, beste batzuk ez dakit. Baina, bueno, gehiagizko estresa ere hor dago, bale? Bale, eta zintzu dira aldaezinak guk ezin, besterik ezin dugu zanak egin, ikusten duzu hemen gure familia, ez? Familia historia, bihotz gaixotasunak, familian, guraso, gura itxitxe, gura mama, lengusiak, anai, arrebak, gaixotasun guztiak ez dauki agregazio familiarra, baina beste batzuek bai, baina, bale? Gaixotasun kardiobaskularrak orokorrean ez dira oso familia dependienteak, orokorrean. Bestelakoak, bularreko mama kantxerra, edo bestelako neoplasia batzuk, kantxer batzuk, eta bestelako patologia batzuk igual agregazio familiar gehiago ekitzen dabe. Baina gaixotasun kardiobaskularrak badagoz familiar batzuk, baina ez dauki hainbesteko eraginik. Horregatik garrantzitsua da guk gure bizitzan egiten dugu zan faktore arrisku aldakorrak edo aldatu leikesanak, horren inguruan lehen esan dugu drogak eta abar, horrek ondo egiten baduguz, normalean aldaezinak ez gaituzte, ez dabe gailenduko edo irabaziko eta gaixotasuna sortuko. Hori da kontzeptu orokorra, bale? Gero salbuespenak dagoz. Eta adina noski, zenbat eta adina altuago, orduan eta gaixotasun arrisku altuago. Baina hau, normala ikusten duzu, ezta? Orain gaztetsuak zaria, orain zuen gorputz, zuen sistema kardiobaskularra gaztea dago, eta orain daukuzue oportunitatea mesedez, zuen sistema kardiobaskularra asko maitetzeko eta maitetu da zaintzeko, bale? Bueno, ja, azten dira, honek ez, frutak, ja ez dago pizza, ez dago ez dakizer Coca-Cola, zeintzu dira, zaindu bihotza, ez da, elikadura orekatua. Zeintzu dira honak, frutak, barazkiak, ura nahi dozuena, kontsumitu, arraina eta gaztiak, haragi gorria gutxiago, orain polemika, oliba, olioa eta frutu lehorrak, honek oso honak, bale? Elikagai prefabrikatuak ekidin, zer dira elikagai prefabrikatuak? Badakizue zer diran, ez da? Hori kontzeptua zer ezadan, ez da? Kruasana, horrek goizetan egin gozoak diren horrek donusak, paketearen barruan dagozan gauza guztiak. Pakete plastikozko, pakete dolata batetan edo ez dakiz zer batetan horren barruan, edo gure naturan ikusi ez dugu zan gauzak, prozesatuak dira. Eta prozesatze horretan egiten damena da gantz oso peligrosoak sartu egiten dabez, eta janari askarra eta azukreak ere gitxitu, bale? Itxaron, gero dagoz preguntak eta ipini da zorregaz, zuek, zeuretzako hau zer da sorpresa, baten bat da sorpresa, nontzako edo? Sorpresak edo, hau gitxi gora bera gurasoek esan dutzue, ikastolan ez dakiz, ikastolan zeu zer esan dutzue niri buruz? Bai, gitxi gora bera bai, ez da? Zuek badakizue urtezen zarenean patiora eta edo badakizue zer den ona, zer den gozoa, zer den zainona, ez da? Bale,
Apurtxo bat, hau haragi gorria gitxiago ipintzen dau, bale? Haragi gorria, azkenean dira animali grasak, ezta? Txuletoia, solomillo, horrerak ez dakit haragiak, orokorrean gorriak, horrek guztiak txarrak ez dira noizean behin edo astean behin adibidez edo hartzen badozu ez dago arazorik, baina egunean egun hartzeko bai ez edo frekuentzia altuagaz, hobez egun ari gara problemak ikusten, bale? Batez ere neoplasiak edo kantzer batzuk, eta ari naz esaten kantitate askotan, bale? Ez eroan emetik hori zera irudia, bale? Eta batez ere hau mesedez, mesedez hartzen badozu ez arrain pila eta hegazti pila, osasunaren seinale, bale? Hegaztiak nik pazientei esate dutzet, eurek ulertzeko, ze animali mota jane egin behar da, bi hanka, edo hankarik ez daukienak. Hori da trukoa. 4 hankako animaliak txartu, bale? Eta horregaz, ja badakiguz, zentzuk dian 4 hankakoak, ez txarri, hori nahi dozuenak, 2 hankak dia hegaztiak, ez da? Eta hankarik eza, normalean arrainak, bale? Eskemalez, bale? Orduan, 4 hanka horrek kontuz haragi gorriak izaten dira normalean, eta arrainak eta gaztiak egunean egun nahi badozu ez, bale? Honek gantz omega eta gantz bereziak daukiez, bale? Horregatik, honen aurkadoa hori frasea geroago ikusiko dozue, gantzak onak dira, gantzak txarrak dira, zuek entzun dozue gantzak direla txarra? Kolesterola, gantzak txarrak, ze txarrak dira gantzak, ez da? Txarrak. Ez. Gantzak ez dira txarrak, gantz guztiak ez dira txarrak, bale? Gantz guztiak ez dira txarrak. Gero ikusiko dugu beto. Bale, gero, hau, atsedena egokia. Nik ez dakit emetik, baten batek seguru aski 8 ordu baino gitxiago egingo daulo, seguru. Seguru, goizetan, zazpietan edo egiko zari, zeiterdietan edo horrela, eta ostras, gabean sartu behar zara, gabeko 9ak edo 9:30 10 eta inguruan egiteko hau, bale? Hau oso garrantzitsua da. Zuek pentsa, lo egiten dozuena, ez dakit ari naizen, zeirak eta hogei ez da geratzen asko, baina, lo egiten dugunean, guk lo egiten dugunean, gure garunak egiten dagoena da eta gure gorputzak erreparazio fenomeno bat egiten dugu. Da aluzinante hau. Zuek zagozi hor lo egiten eta zuen gorputza dago erreparatzen. Zuen egunean egun egin dozu esan gauzak eta momentu horretan muskulak dago erreparatzen. Eta gure garuna eta gure sistema kardiobaskularra dago erreparatzen. Beitu, adibidez, bihotza, zagozenean oean, bihotzaren taupada maiztasuna izaten da 150, 155, 160 gehienez. Osea, bihotza dago deskantzatzen, lasai taupatzen, bale? Beran, deskantzu momentua da. Mesedez deskantzu hori emon, bale? Deskantzu hori ez badutzago emon, gure garunak, urrengo gurean esango utzue, nekatuta egongo zarie, nekeagaz, baina gure bihotza ere nekatuta egongo da. Lo que pasa que ni bihotzari ez dagutzago zer askorik egiten, kasu askorik, ze garunak esatozku harinago ez dago kantzatuta nagoen, ez da, baina bihotzak ez, bihotza ere kantzatu egiten da, bale? Así que mesedez, deskantzatu. Eta gero, hitz egin dugu alkohola eta erretzaren kontuarekin, bale? Bale, eta ja maitzeko, ipini dutxu edaz ja alako zenekien alako galderak, bale? Orain gustatuko litzaidake apurtxo bat, nago ni bakarrik hitz egiten, eta hau gauza, irakasle batentzako, irakasle ez gagoz hori konkretuke egiten, ez, hori fenomeno, baina gagoz hitz egiten, ez, ni ez nago irakasten hemen, gustatuko litzaidake zuek ere konpartitze hau. Eta orain dira apurtxo bat galderen eta duden momentuak. Nik apurtxo bat animatzeko gauza, ipini dautzuet hemen alako titulartxo batzuk, ia ze ditzi daukazun. Adibidez, 6 ordu baino gutxiago lo egiteak, bihotz gaixo egitezunen arriskua handitzen du. Hori egia da, ontsa esan dutzuet, ez? Da, arrarua ikusten da, baina esan dutzu denez, guk deskantzatzen dugunean, gure bihotzak ere deskantzatzen dugu. Lo faltak odol presioa igotzen du. Lo faltak, odol presio. Lehen azaldu dutzuen hipertentsio kontzeptu hori, eta bihotzaren lana noski areagotu. Lo honak, adibidez, estres hormonak erregulatzen ditu. Esan dutzuet, zuk derrepente baten apagatu edo amatatu egiten baduzu zure gorputzatza zagoz horlo egiten, hormonal eta sistema kontrol guztiak deskantzatu egiten da. Eta horrengo gunean, eukiko dozuz hormonak altuago, eta honek ere dauka erlazio asko gizentasunarekin, obesitatearekin ere bai, bale? Estresak adibidez eta deskantzatze eza horrek
sortzen gure barnean hormona determinatu batzuk aktibatu egiten dabez, bale? Eta hormona horrek egiten dabena da gure pisua edo gailentzeko probabilitatea handitu. Hau da, nik ez dakit, zeu zer jaten dut, eta beste pertsona estresatu eta logitzi egin dauen pertsona batek gauza bardina jaten dau. Hori baskariaren kaloria, kilokaloria edo energia bardina naiz eta uki bi janari horrek pertsona estresatu eta lo egin dauen ez horrek, kaloria gehiago, kaloria gitxiago metabolizatu egingo dauz besteak baino. Hau da, gizenago geratuko da baskari bardinarekin, bale? Horregatik, ariketa fisikoa eta deskantzua asko eta asko gomendatzen dugu, badakizuenez, kardiologoek eta medikoak orokorrean, fenomeno honegaitik, bale? Gero, lo egitean gorputzak ehunak hau esan dutzu eta sistema immunea ere hobetzen da. Mugikorren eta pantailen argi urdinak, melatonina, lo egiteko hormona gitzitzen dabe. Egia da. Eta hau gabiltz egunero hor zeragaz, katxarruekaz, ez da? Egunero zuek pilo bat gainera gehienek igual aipazak eta ja zuen edadearekin aipazarekin egongo zari eta horrela lan egiten, ez? Orduan, egun guztizena eta gure aipazak emititzen dau kriston argia, bale? Argia. Eta gure gorputza nahastu egiten da, ikusi, zuek imaginatu gabea da, ez da? Aipazak kriston argi pila botatzen dauzku guri. Gure gorputza nahastu, gure garuna nahastu egiten da, eta uste dau egunean egun gauzela, ez dakit, gorbean gauzela uste dau, gure garunak. Eta hori gaueko 10 edo 11etan. Horrek ze egiten dau, gure garuna aktibatu egiten dau eta gure hormona edo estres hormonak aktibatu egiten dau, zeberantzako horregaz argiagaz eta horregaz intentsitateagaz gorbean gauz. Baina ez gauz. Gauza da, hori egiten badozue, batez ere ez badozue deskantzatzen, baina baita pantailekin azkeneko ordu edo 2 orduetan, gero lo egiteko arazoak, bale? Gure sistema, barruko sistema aktibatu egiten dalako. Ulertzen dozue, hau, ez da? Kontutan hartu, Ze, askok ez datezkenik ez dut ondo lo egiten, eske, haber zer egiten dozun, bale? Ze, zure gorputza gaztea, oso gazteak dira, eta daukie programa oso ondo, zuen programa, bizi programa oso ondo daukazue, zari gazteak, orduan, gorputza egiten da azken batean, guk ere berari egiten dautzagu zan zera estimuluen aurkako islada, ez da? Vale. Eta gero, datu interesgarri lez, 6 ordu baino gutxiago logitea, bihotz, gaixotasun arriskua 150 handitzen dago. Ikusi zelako portzentai altua, bale? Pasada bat. Bale, hobeto lo egitea, lo egiteko aholkuak, esan dugu zoin, lo egiteko eta esnatzeko ordutegi finko bat ipini, bale? Saiatu, ipintzen batez ere, astean zehar. Adibidez, Hortxe etorri burura. Zuek enpoiatu, hortxe zagozia ikasten, azterketekaz eta zuek, arratsaldean edo goizan egin dozuen ikasketa hori klasean eta gero galetxean errepasatzen eta hurrengo gunean egiteko azterketa, zu pentsatzen duzu, eske zenbat eta denbora gehiago egon enpoiatzen, areta nota hobeagoa etarako dut. Kontuz, horrek deko limite bat, bale? Hori jakin, ikasteko, bale? Arrarua da harina zen esaten, baina horrela da. Nik urteak eta urteak ikasi egin dut eta gau asko pasatu dudaz kafearekin eta, nik neure praktika neurea dekot, nire karrera oso luzea darako, baina ez dut dutzuet, gabean, guk hartu dugun informazio hori hobeto lantzen eta prozesatu egiten da, eta gure hobeto da hurrengo gunean nahiko deskantzatuta egotea. Segurazki asko hobeto egingo dugu azterketa, 2 ordu gehiago horrelo egin barik egotearren, bale? Hau mensaje txugulez, bale? Eta gero ez erabili, hau esan dugu, ez kontsumitu kafeina, kafea eta freskagarriak, gaur egunia kaferik ez tozu hartzen gehienak, nik uste, kafea da beste droga bat, da droga estimulante bat, droga leuna edo deitzen dabe, edo blanda, edo esaten dana gaztereraz, gertatzen da estimulante bat zuen jakiteko, seguraso zuen guraso gehienek kafea maite dabe, nik neuk kafea maite dut, nire bizio bat da, baina bizioen artean hartu dut entzailu klinikoak eta gure medikuak egin duguzan azterketen inguruan mortalitaterik ez daukana. Kafea estimulantea da, baina egun medikuak ez dugu demostratu kafearen atzean tumorerik dagoenik, edo gaixotasun kardiobaskularrik dagoenik. Ez dugu hau, eta nahiko entzailu asko dagoz. Osake jakin, kafea estimulantea da,
drogatxo bat da, estimulantea jende asko hartzen dau, baina kafea ez da alkohola, tabakoa eta bestelakoen parekoa, ez dauka zerikusirik, baina bere kontsumoa limitatu egin behar da edo hobeto esne hartu eta listo. Vale? Bueno. Eta kontuz, kafearen atzean, baina baita dago kafeina. Coca-Cola, horrek zelan da, Coca-Cola, ez dakiz zer, Coca-Cola normala eta Coca-Cola zero, ez dakiz zein da, bueno, zero edo ez dakiz zer, horrek kafeina aukiten dabe, zero-zeroak ez dakiz zeinek ez dauka zebez, baina uste dut batek badaukala, bale? Orduan horren atzean da, honek monsterrak, honek gauzak ez dakit horrek gimnasiotan eta horrek edariak eta daukiez pilo bat estimulanteak, aminoazido estimulanteak, taurina, sustantzia estimulante pila, kontuz horiek azbe bai, bale? Zegero ez tozu ondolo egingo, derrepenta baten egongo zarien ninen nau, superaktibatuta, kontuz, Ze batzuek daukiez bidaia txarrak, horren inguruan bebai, bale? Kontutan hartzeko. Logela, bai, ilun egotea, fresko eta izila, bueno, hori erreza, ez? Mitoa, mitoa eta jasuek, bale? Mitoa la realitatea. Nerabeek ez dute bihotza zaindu behar. Zuek zaria gazteak, ez? Ze ondo, ez? Niri bihotza zer, Pimitu bat, ez da bihotza zer da hori, ez? Ez, bale? Ze zuen edadeakin ere, nonor ikusten dugu noizean behin, kontuz, adibidez, alkoholak berak zuek ikusteko noraino dan gauza, Adibidez, alkoholak edo borratxera batek, borratxera batek, fibrilazio aurikular arritmia peligoroso bat aktibatu leke zuen edadearen dekon pertsona batetan. Esaten da, el corazón de la juerga, o el corazón de la fiesta, edo deitzen dako gazteleraz kontzeptua, alkoholaren dosi batek aldau sortu ikusteko bihotz sano batetan fibrilazio aurikular fenomeno bat, bale? Ikusteko zerako potentzia daukien honek drogak, bale? Bale. Adibidez, lehen esan dugu, gantz asko jateak bihotzari kalte egiten dio, zer? Esan gantz on bat. Gantz ona, Ez, eta txarra hori erreza, ez? Gantz txar bat, kolesterola, bale. Ondo. Eta kolesterolan ondago, ez dakizue? Bale. Gantz onak, nondik datozela uste dozue, nondik? Gantz onak badira? Nondik? Barkatu? Ez, baina dinot, gure elikaduran nondik datoz gantz onak? Gure elikaduran onak? Landareak, biankak, arrainak, bale? Horrek ez, gauza berdeak eta gero arrainak eta biankak, ez da, hegaztiak. Hortik datoz gantz onak, bale? Gantz txarrak nondik datoz, lau hanketatik, ez da? Lau hankak txarriak nahi dozunak, lau hankak. Hortik datoz gantz txarrak, bale? Trukotxua. Gero, adibidez, hor, ez gantz guztiak ez dira kaltegarriak, adibidez, ejemplo batzuk, honek dagoz gaur egun oso modan, nik ez dakit gehiagi edo, ez dakit, aguakatea, ez dakit, etxean seguru, erdiak, gurasok eta, ari direla aguakatea. Aguakatea da, azkenean da, vegetale bat ez da, horrek da dana gantza, pilo bat behar dau bere sorrera egiteko, baina pilo bat ez da, lokala gainera, kanpotik ekartzen dan gauza bat da, eta, egia da, bere kimikoki, hor barruan dagozen gantzak, euren sorrera da vegetala, ez da? Eta uste dugu, ez daukagu entzaio klinikori, baina uste dugu gantz horrek osonak dirala. Adibidez, fruitu lehorrak, ez? Fruitu lehorrak ere, ez dakit horrek bakizu zentzuk diran, ez? Batez ere, nuezez honek, ez? Honek ere, gantz honak, bale? Eta noski oliba olioa, bale? Oliba, ez edozein olio, bale? Ze bestelako olio, kalitate gitxiago daukien bestelako olioak ez dira, ez da be balio, bale? Bihotza babesten dabe, bale? Galera gehiago dagoz, onain emetik, Mitoa, ariketa egiten badot, ariketa fizikoa, nahi dudana jan dezaket. Ze eritxideko zuzuk. Nik ariketa fiziko pilo bat egiten badot, zuk zer uste dozu, hobera dala, eta igual aldo dala gehiago jan, edo edo zer gauza jan? Ez, baina lagundu alda, hori da erantzuna.
ez dautzu kentzen arriskua, baina ez dau kentzen ere horregaitik zaintzea, ezta? Are eta ariketa fisiko gehiago, orduan eta lagunduko dutzazu sistema kardiobaskularrari hobeto goten, baina egunero hamburguesak jaten badozuz, nik erabaki egin behar badut egun guztietan hamburguesa gehi ariketa fisikoa edo bakarrik ez egite ariketa fisikoa eta ez jate hamburguesak bigarrena. Vale? Osea, adibidez, ejemplu bezala. Vale? Bien. Bihotz gaixotasunak familiakoak badira, ni ere gaixotuko naiz. Nire aita, nire ama, segurazki hemen nonork eukido zuela arazotxuren bat, vale? Familiaren batean, eta horrek inpaktatu egiten dautzu, ezta? Ostras, niri bardina gertatuko jata, ezta? Zeninaz, semea arreba edo. Bueno, genetikak eragina dauka, vale? Baina ez du guztiz determinatzen gure destinoa. Lehen esan dutzut, sistema kardiobaskularra bereziki, sistema nahiko, sentidu horretan, apurtxan nahiko premio emotezku, gu ondo zaintzen bagara normalean, ondo gure bizitzan gauzak ondo egiten badoguz, perfektu ez da inork egiten, baina majo egiten badoguz gauzak, eta zaindu egiten bagara normalean premio aukitzen dugu, eta gure sistema kardiobaskularra osasuntxo egoten da. Nerabeek ezin dute hipertentsioa izan. Superman saria danak. Ba ez da egia. Normalean zuek tentsioa oso baju dekozue, hemen gehienak edo danak eukiko zue tentsio arteriala, hori presioa hori zuen barruko odol presio hori, oso baju eukitzen dozuen normalean gazteak sarielako, baina, eta horregatik oso sentsibleak zara, sarien mareuak eta horrek eta konorte galerak eta ez dakit nonork eukidauan, baina sinkope basoagalak edo deitzen dira alako konorte galera transitorio eta azkarrak. Adibidez zeuzer, ez dakit larria ikusten badozu, edo mina, edo lako zeuzer, edo impresioa hartzen badozu, geratzen zari igual konorte edo mareatzen bazara, hori da tentsioa jaisten dalako asko, bale? Baina ez da egia, portzentaia oso bajua da, baina estresa, elikadura, txarra, bizimodu sedentarioak, hipertentsioa eragin dezakete, eta gaztetan ere, 20 urtetik, 18, 20 urtetik aurrera, ikusten dugu hipertentsioen kasu anitzia. Vale. Gero, mitoa, bihotzak beti, ja amaitzen gauz, bihotzak beti erritmo berean taupatzen du, ez? Hau lehen, honei buruz lehen esan dugu, ez? Zuk. Hori da, lehen esan dugu, ezta? Eta gabez, deskantzatu egiten dago, ezta? Eta hori hona da, ezta? Eta inkluso infartu batetan gelditu egiten da, ez? Erritmoa galdu egiten dugu, lehen kasu ekstremoa ipini dugu, ezta? Hori da, erritmoa etengabe aldatzen da, bihotzak erritmo taupada asko eukitzea, ez da berez txarra. Pertsona batzuek, adibidez, oso argaltsuak basarie, oso argaltsuak bihotza gehiago somatzen da. Eta oso argaltsuak basarie, bihotzaren tapatxoak eta igual gabez edo apoiatzen basarie eskerrerantz, somatu egin leikezu, ez dauka arazorik, gainera batzuek igual larritu egiten dira, eta darrepetan baten, nervioso ipintzen dira, eta horrek bihotzak askar daupatzen dago, ez? Baina, fenomenoa normala da, ez da patologikoa. Eta ja, itxaron, eta ja azken aurrekoa da, alkohola moderazioan edatea bihotzarentzako ona da. Hau, nik esan dautzu denaren ostean, esango da ez dozue ez. Baina eske medikuak ibili eta zuek ez dakizue, baina medikuak urteak eta urte egon gara, gure poblazioari esaten, ardotxo, tintotxo batzuk, gitxi batzuk edo, bat bi edo egunean osasuntsua direla, gure bihotzarentzako, eta hori esan, eta ardoa erosi eta ardoaren gure estatuan, bakizue Frantzia, Espainia, Europa, orokorrean, eta ja mundura ari dira, ardoa ari da espansioarekin, baina gara, liderrak, ardoarekin gara liderrak. Eta ardoa da erlijio bat bezala. Nor joango da ardoaren aurka egun? Zaila da hau, kontuz, ardoaren atzean dago 12 graduko edo 12 graduko edari bat. Hori alkoholaren portzentai oso altua da, adibidez garagardo batek eukitzen dau 5-6 gradu, lau, ia 2 biderrez edo 3 biderrez garagardo baten volumen berentzako zera portzentaia. Osea, kontu zera ardoarekin, ez da, eta gero, gaur egun OMS-aren arabera eta ja gure sozietate internazionalen arabera, alkohola 0 da alkohol dosi egokia, 0, bale?
Beraz, zuek aukera daukozue, aukera eta edukazioa dekozue jakiteko alkohol dosi gitxi horiek, aurrera ere arazoak ekarriko dautzuezala, eta portzentai txiki bateri ere arazo gehiago. Adikzioak, horren atzeko problemak, bateri asko gustatuko jako hori ardoa, ohituko da, bere gorputza, ohituko da, drogak lehen esan dutzuen fenomeno hori ohituko da, eta azkenean ardo pilo bat edatzen egunero, eta portzentaia da, ez da hain handia, baina gertatzen da. Orduan, segun eta zenbat fitxa erosi, dekozu premioa eta ez dekozu. Orduan, fitxarik ez erosi. Eta ja, azkena, eta da, zaindu zure elikadura, esan dugu, da gaur egin dugun zera mensajea, egunero mugitu, baldin dozta zer egin, lo egin ondo, hau supergarrantzitsua, esan dugu, pilo bat onura dakarzala, eta SR, baina SR esebez, ez bapeatu, SR, ez inhalatu esebez, esebez, esplikatu dutzu zergaitik, eta gero, aldaketa txikiek, bizitza osasuntxoago ekar leiki ez da. Eta uste dut hau dala dana, ulertu dozue, hartu dozue mensajetxoa, bai? Ikusi dozue ez da izan itzaldi oso teknikoa, nik kardiologa naz, baina nahiago izan dut zuek ulertuteko gauzak, eguneko gauzak, uste dut egin dugula, eta dudaren bat badukazue hau da aukera, nahi badozue galdetu edozein gauza, edozein gauza, saiatuko naz, nik uste gai izango nazela, baina edozein gauza, Igual erikagai bat, edo ez dakiz, edo nik egiten dut hau, nik egiten dut bestea, edo nire aitak amak izan dozta hau, edo zergaitik nire aitak egiten dago hau, edo zein gauza galdetu, problemaraik. Zergatik eguzki lorriko olioa txarto da? Ze galdera ona. Hori da batez ere, eguzkilorea da landare bat, esango zu, ez? Horren atzean dago entzaiuak, entzaiu klinikoak. Osea, aguakatean bezala, aguakateak adibidez ez dauka entzaiurik, ez dauka azterketarik. Guk medikoak egiten duguna da, jakiteko elikagai edo farmako bat ona den edo txarra den edo droga bat egiten duguna da hartu pilo bat jende, horreri jendeari emon sustantzia hori, eta behituten dugu zer gertatzen den horregaz. Horren atzean zer ikusi dugu, leku mediterraneotik hurbil dagozan estatuak, adibidez Espainia, Euskal Herria, Portugal, guztia Frantzia, mediterranearrak dira, ez? Orain ezain beste, baina urte asko atzera, hor jaten eta edaten zan, bere horko lurrak eta itsasoak ematen ebana. Gaur ez da inbeste, gaur dago denatarik, gaur dago hori Amazon edo horre gauzak, ez da, eta ekartzeko tese gauza, baina orduan eta ikusi izan eta dago zentzaiu klinikoak non oliba olioa, arraina, eta sustantzia edo elikagai determinatu batzuek zelan onura egiten da bezan eta beste batzuek ez. Adibidez, olio txarrak edo txarrak kokoan olioak, adibidez hori azal, zelan da, olioa zelan da bestea, eguzkilorea hori, ez eta urtetzen, eguzkilorean olioa eta bestelako olio ezberdinak horrek ez dira inbeste kontsumiten, orain bai, baina denbora atzera ikusi zen eta entzaiok egin dira zelan ez dira inbesteko kontsumitu ez dira honak. Dira evidentzien kontuak, baina galdera ona hori, zeda vegetala, bai. Horregaitik kontuz, leku batetan ikusten irakurtzen dozuenain gantz vegetalak. Ez galdera oso ona da, gantz vegetalak, Gantz vegetalak kontuz. Geroago nonork egiten badau sanitarioaren karrera, ikasiko dozu ezelan gantz vegetalak dagoz, polinsaturatuak, monoinsaturatuak, dagoz gantz mota vegetal asko, danak ez dira honak. Segun euren estruktura kimikoaren arabera, horren arabera da euren onura. Antioxidanteak dira segun eta zelako estruktura kimikoak daukien. Baina zuek ulertuteko, oliba olioa adibidez, horrek gantzak dira poliinsaturatuak. Eta baita arrainek dakarzanak, poliinsaturatuak. Eta adibidez, kruasanetan dagozanak dira saturatuak, deitzen dira saturados, saturazio asko dunak. Osea, segun eta estruktura kimikoa zein daben, orduan kaltegarri edo ez. Hori galdera, lapera, superona. Beste galdera zail bat, a ber. Zaukazue
Joe, a ber, bai, bestela ateratzen dudaz nik, A ber. Egia da janari frigituak txarrak direla. Ze gauza? Osea, Ah. oliba oliorekin... Azalduko hau bai. Entzuten da zu ondo emetik, ez? Entzuten da, bai. Ez que zagoz justuan puntan. Begira, hor bi kontzeptu dagoz, hiru kontzeptu dagoz frigituaren atzean, bale? Hiru kontzeptu garrantzitsu. Bat da, ze olio erabiltzen dozun, lehenengoa, ez? Bale. Ze olio erabiltzen dozu, zuk etxean, karo, zeu zer frigitzeko olio asko behar da, ez da? Orduan, olio askok, diru asko balio dau, ez? Normalean, egiten familiak eta kalean egiten dana, da olio asko eta diru asko balio dauan ez, egiten dira, olio txarragoak ipini freidurak edo friturak egiteko. Eta normalean olio horrek izaten dira kalitate bajuagoko olioak. Eta zuk olio baten, fritura baten sartzen dozun, elikagai horrek egiten dau, olio pillo bat hartzen dau, bale? Zuk alako patata frigitu bat hartzen dozunan, horrek dekon olio kantitatea izugarrizkoa da, oso altua. Claro, ez da bardina olio kantitate asko ukitzea, edo frekuentena dana olio txarra, edo kalitate txarreko olioz betetako patatak jatea. Hori lehenengo kontzeptua. Eta olio txarrena da ja, praktitatu horrek frigituak edo leiz edo horrek eta. Horrek ja, dira olioaren kalitate txarrena, horrek dekie saturatuak, bale? Bueno, ez luzatzeko gehiegi, bigarren faktorea da konbustioa, bale? Olioa ona da, baldin eta ez badugu temperatura askotan ipintzen, bale? Olioa erre egiten badugu, eta erre da kea ataratzea, freidora edo batetan ipintzen dugunean, ze ataratzen da hortik, Jesus danetarik, ez da, freidora batek, soazi McDonald'sera, bueno, dana kea, dana vaporea, ez dakiz zer, temperaturak degradatu egiten dauz olioaren propietateak. Orduan, temperaturak, normalean patata frigituak egiteko, temperatura altua. Eta horregaitik, edo behin bakarrik erabiltzen dozu olio hori, oso garestia dan olio hori frigituak egiteko, edo bestela txartu ari zara egiten. Ze hor, pilo bat sustantzia kaltegarri akumulatzen dira, bale? Konbustioak, temperatura altuak degradatu egiten dau produktua, olioa bera. Uratzen dozu? Eta hirugarren kontzeptua da kaloriak. Oliba olioa da 100 gantza, eta zuek pentsatzeko kaloriak bakizu ezer dian, ez? Kilokaloriak, ez? Kilokaloriak dira, nik honek pisu bat dauka, ez da pisua, ez? Pisu honetan, nire gorputzak pisu honetatik ataratzen dagoen energia. Eta segun eta energia gehiago edo gutxiago, orduan eta potolotzeko edo energia gehiago eukitzeko probabilitatea. Oliba olioak, imaginatu, 9 unitate dekoz, kaloria, gramoko, 9, oliba olioak. Azukreak, 4. 9tik 4 azukreak, begira, olioak zelako kaloriak, Eta adibidez, proteinak daukie 4, baina euren metabolismoan bajatu egiten da 2 bitarteko zenbakira, bale? Proteinak 2, pisu bardinantzako, Zu jaten dozu zeuzer, pisu bardina, proteinak 2 kaloria, azukreak 4, eta gantzak 9. Horregaitik, hirugarren faktorea da kilokaloriak, bale? Kilokaloria asko jaten badoguz, oliba olioa adibidez asko, fritura asko, ze dana txurrupatzen dauz, friturak oliba olioa txurrupatzen dabe dana, ze egingo dugu kaloria asko sartu, korputzera, ez? Pisu bardinantzako, eta horrek ze egin gaitu? Gizendu. Eta gizentzen bazara, zer gertatzen da? Dira, arazoak. Horrek 3 faktoreak, bale? Oliba olioaren kalitatea, konbustioa, zenbat olio eta zer temperaturarekin, eta kantitateak, kaloriak. Bai? Venga, falta da bat, erregea, non hor galdatu behar dau. Arraultza, mesedez. Arraultza, eta ja, ez? Arraultza, bueno, zuek igual ez dozu entzun, edo, igual ez dakizu hainbeste zuek, baina gu ja, Jesus, arraultza frigituak, arraultza, edonolako ipintzerakoan arraultza,
ze txarra dan arraultza. Bueno, arraultza bi hankako hegazti batetatik dator, ez da? Osea, ez gara azten txarto, bi hankako animalia batetatik dator, osea, bueno, baina arraultzak dekona da gorringoa, bere zera edo gune hori koipetsua, gorringo horrek deko kolesterolaren kontzentrazioa nahiko altua. Baina gorringoaren pisua, zuek hartzen badozue gorringo bat, hori ez da ezebez. Edo zuek jaten badozue arraultza bat, geratzen zarie bardin. Arraultza frigitu bat, bakarrik, patata barik, Patata jaten badozue, no. Baina bakarrik arraultza, nahi bardin. Gauza da, horrek gorringoak deko kolesterol gramo konzentrazio asko, baina pisua bajua da. Orduan, arraultzak eta gero, klara edo gune zuria, horrek dauko kalitate oso altuko proteinak. Osea, gauza batek bestea konpentsatu egiten dago, eta egun, ez daukagu arazorik arraultzekin printzipioz, ia egunero edo egun hartzeko arazo barik onbezei arraultzez, igualez, baina ez daukagu arazo gehiagik, bale? Bale, ni bai. Bueno, bai. Ez, broma da, ez naz joan behar, Bueno, zeu zer gehiago, a ber, ez da falta... Ni galdetu nahi duke, hor jarri duzu eta salto egin duzu, denboragatik edo, vitaminen inguruan. Bai, egia, ez dut esan. Bai, ez dut esan, bai. Jo, egia, ez dut, igual irakurri beze, Begira, hau bai dago estudiatuta, vitaminen kontua, eta behitu, vitamina bi mota dagoz, vitamina hidrosolubleak, azalduko dut, eta liposolubleak. Vitamina hidrosolubleak dira, gehienak, vitamina B, bat, bi, hiru, lau, ama, bi, sei, honek dagoz elikagai, zuk edozein gauza jaten badozu, hor bertan errez da hidrosolubleak egotea. Hau da, naiz eta patata frigitu poltsa bat hartu egunero, B grupoko vitamina hidrosolubleak oso errez dira hartzen hor, naiz eta dieta oso ezegoki bateroan edo oso desorekatu bateroan. Adibidez, gantz liposolubleak ez dira inerrezak, eta horren barruan dago D vitamina famosoa, eta baita A, baina horrek vitaminak dira apurtxo bat berezitxoago, deitzen dira liposolubleak, lipo, dator lipidoetatik, eta normalen egoten dira atxekituta horrek vitaminak lipidoetan. Eta non dago ze lipidoetan? Normalean, gantz onuragarrietan, adibidez, arrainaren gantzetan edo bestelako aguakatean, nahi dozunen gantzetan hor vitamina mota horrek dagoz. Hau da, elikadura orekatu bat normala, normal bat bardin badekozu, zure elikaduran vitamina kantitate eta konzentrazio nahikoa hartzen dozu zure bizitza egiteko. Eta orain hitz egin dautzut ere D vitaminari buruz bebai, ze orain dago modan. Eta gainera guk entzaio klinikoak egin duguz bebai, ikusteko ia vitaminen suplementuekin egiten dugu edo pazientea hobeto bizitzea, edo hobeto ikustea, edo pazientea urte gehiago bizitzea. Hori nahi dugu guztiak, ez? Bizi hobeto, eta urte asko bizi, ez da? Ez. Vitamina suplementuak gure gida orokorretan, kardiologo eta munduko gida serioetan, harinaz esaten, ez paperretan edo halako zeretan, horreri buruz zu Googleen aurkitzen dozu nahi dozuna. Googleek badaki zer nahi dozunzuk, hori bilatzen dozu eta azken batean horreri buruzko zerak ere erakusten dut. Mediku arlotik, guk vitaminaren suplementurik normalean ez dugu preskribitzen inoiz. Badinotzute, benetako onura bat egiteko, edo urte gehiago bizi edo gitziago. Eta gero amaitzeko, badagoz igual, gaixotasun oso bereziak igual bai, baina dira oso kasu gitzienak. Eta gainera, zuk naiz eta hartu vitamina B konplexu bat, zuk hori edan egiten dozu, eta gorputzak vitamina exzesu hori ikusten dagoenean, gernuaren bidez botatzen dauzdanak. Zuk horrek vitaminak ezin dozuz akumulatu, ez dira akumulagarriak, B grupoko eta horrek vitamina hidrosolubleak. Dira hidro, doaz uraren, odolaren zirkulaziotik, ez da? Orduan, gure gorputzak horren dosi altuak somatzen baldin badauz, zuk hartzen dozuzalako suplementuak, horrek gernuaren bidez bota egingo dauz, eta bakarrik
hartuko dauz, berak behar egunean egun behar dauzanak, bale? Eta ja bukatzeko, ze apurtxo bat enroiatzen, ze galderak azkenan daukiez asko, ezta? Gaur egun danari, pertsona guzti, vitamina D, moten dut zegu, hidroferol deitzen dira, edo alako suplementu, vitamina D-en suplementuak. Vitamina D-a da, vitamina oso berezia, eguzkiarekin, transformatu egiten den vitamina bat da, eta bere forma aktiboa, gure onura egiteko vitamina horrek, eguzkia behar dau. Eguzki gitxi baldin badago, vitamina D onuragarri edo aktibo gitxiago dago. Jo ba, jende guztia dago, hemen, karo, Euskadin eta, Euskadin eta Europa guztian, eta ia mundu guztian kenduz Afrika, eta igual, Ekuadorretik bera dago zen munduan, dagoen argitasun kantitatea da nahiko bajua orokorrean. Hemen esan beste, guztiak vitamina D-aren transformatuaren nivelak baju, eta danak hartzen vitamina D aktiboaren suplementuak. Ez dago ontxe publikatu da, inkluso kasu horretan, naiz eta zure analizitan vitamina D-aren nivel bajoak uki, suplementuak ez dago demostratua onurarik ekartzen dabena. Adibide bezala, inkluso zelan eta vitamina nivel bajoak odol analizian, naiz eta hori uki ez dago argi vitamina D-aren suplementuak onak direna. Erantzun dut? Gehiago? Aprobetxatu, Nago... Bai, bota. Lehen azaldu duzu hor gizon baten argazkia, ez? Eta nola bularra mina Mutxatxen eta bai. Eta, entzun izan da ere bai, ez? Esaten da, horrelako gaitzetan eta beti gizonaren eredua edo jarri izan dela eta emakumeek beste modu batera sentitzen dutela bihotzekoa edo beste gaitz batzuk, ez? Orduan, emakume askok ezakitela bihotzekoa izaten ari direla, hain zuzen ere, ez delako gizonen eredu bera, ez? Beraiek gertatzen zaiena. Horri buruz, zer esan izaukezu? Horri buruz, orain urte batzuk nik neuk egin eban kanpaina, publizitate kanpaina bat, eta prentxan atera ditzen da guztia, niretzako izan zen gauza oso txarra, ze prentxan ateratzea ez da gauza ona niretzako, ze azkenean. Baina horreri buruz izan zen kanpaina. Zelan emakumezkoak infartu batetan daukazue, guk medikoak ikusten dugunean, baina mundu osoan ez bakarrik hemen, mundu osoan estatu batuetan, nahi duzuen lekuan ikusten dugu infartuaren mortalitatea handiagoa dela emakumezkoan, altuagoa da. Altuagoa bardina egiten, Osa, hemen Euskadin altuagoa da emakumezkoaren, eta esan duzu, baina zelan da posible? Medikua gara, periodista batek galdetu estan, pero ¿qué es? ¿Que tratáis peor a las mujeres o porque sois? Yo digo, pero ¿qué dices? Osa, ez da hori kontua, osa, guk bardin tratatzen dugu, baina faktore batzuk dagoz emakumezkoaren, zuk esan duzu, espresatzeko moduaz, zeinetan medikuarentzako zailagoa da detektatzen hori molestia, ikusi dugun molestia konkretu hori, bale? Ipini dugu hori argazkia lehen, da hemen, eta nik ez dautzuet gehiago esan horreri buruz, nahi izan dut mensaje alako erreza botatzen, ez liatzen ez gehiago, baina emakumezkoak daukazue, hau deitzen da min tipikoa da, infartu batetan ikusten dozun, mina, ez da, baina emakumezkoak 150 baino gehiagotan eukitzen dozuen min atipikoak, tipikoa ez dena, hau ez, beste gauza bat. Eta zer izaten da hori, adibidez mina hemen epigastrioan deitzen da, hemen alako tripetako min bezalako bat, edo adibidez hemen sorbaldan edo alako min bat, edo igual bakarrik hemen besoan, edo hau da ez dago zorrela, ez? Da alako min bat, eta gero askotan ere emakumezkoetan ikusi da, hau objektiboa da, emakumezkoari kasu gitxiago egiten jakola, emakumezkoari. Emakumezkoen somatizazioa eta estres nivelak sozietatean altuagoak dira, naiz eta ez da enpresen kontuetako gauza, ari garela oraindik ere desarrollatzen hobetzen, baina etxeko gauzak, emakumezkoak beti gauza asko egiten ari dira, eta
Eta askotan eurek ez dauki ez da espresatzeko zerarik, ez da? Eta gizonari, zeu zer pasatzen baiako ensegida baten gizona, txarto dago, ez da? Baina emakumezkoa uste dugu sarielak gogorragoak, eta horregatik askotan ikusten duguna da alako demora bat bezala. Gehiago kostatzen jatzu, ez dakiz agaitik, baina horrela da. Bueno, hor dagoz datuak, mortalitate altuagoa da, eta etortzeko gehiago igual tardatzen dozue, abisatzen edo igual itxaroten dozue apurtxo bat gehiago. Ez dakigu zergaitik den hori faktorea, baina ez da guk txarto tratatzen zaituztegulako. Da, hor dago faktore biologiko bat, ezen horrek egiten dau, eta espresio ezberdin horrek egiten dau medikura beranduago heltzen. Eta horrek, ikusi dugunez, orduak oso garrantzitsua dire infartuaren tamainaren arabera, etortzen zarie beranduago. Eta etortzen zarie gehiago horrela, eta ez horrela. Gizonezkoa ensegida etortzen da. Baina hala ere, zuentzako, infartoa normalean, 50% edo 60% horrela gertatzen da. Osea, infartuaren min tipikoa identifikatu behar dozue horrela. Emakumezkoetan, arrisku faktoreak eta abar, batez ere 50%tik aurrera, eduki behar dozu kontu bestelako baina ez da erresa. Ez da erresa. Zure baimenagaz, Bai. nik infarto auki neban, eta neban sentidu minik esamen. Osea, nik sentidu neban gauza bakarra izan zen, botatzeko gogoa. Eta jaten nintzen komunera, eta ezin neban bota ezebez, eta barriro ira. Eta holan egon nintzen denpora pilo, eta horregaitik gero ondorioak izan ditut. Osea, danatarikoa gerta daiteke, baina etxean edo zuei gertatzen bai otzue olako esperientzia bat, edo aita, edo ama, edo badakizue, bat, bi, segidoan. Segidoan. Beste galderarik? Bueno, egin duguz, Ondo. Txalo handi bat merezia gure txariak, Bai. Zuek.